nasi eta bideako zerbait inberdek eta nik olako antzeko produktu bat egin denake eta hau zan momentu gorkite aurre atatzeko. Betiko klasikoek hauen sartu dira zitrikuek, naranjile eta limoie, ningan bezala. Naranjile eta limoie konfitaute dago, konservazioen arazuatiken, momentu freskotasun bat ematen jo. Hemen horretara emantzako euskerola probatzeko nahi du nahi eta nik uste oso jarrera hona hartu duela, oso jarrera hona aukin duela eta gustatzen da, eta beste aukera betiko inazikuei zaiteko.